Eusko Ikaskuntzak kongresua egingo du hurrengo astean Gasteizen. Kongresuaren leloa elkartzen gaituena. Gaur hemen saioan baldakizue zerk elkartuko gaituen, bakailau bitxizuaz batek. Kaixo lagunak, eta hau Pakoro, eta ongi etorri tokaio, Joseba, zer modu zaudete? Oso ondo. Ondo. Bueno, gure bai ondo, zuekin hemen ezin hobe. Eta bueno, Eusko Ikaskuntzatik zatozte, eta zein da erakundean zuen eginkizuna? Bueno, kasu honetan, bilok proiektu arduradunak gea, proiektu desberdinak ditugu, eta horietako lauk edo, bion artean kudeatzen ditugu. Bikain, eta bueno, guain urrengo asten kongresua dakau, ez da, Eusko Ikaskuntzana, zer topatuko dugu bertan? Da, urrengo astean, Eusko Ikaskuntzan 19. kongresua daukagu, eta bertan helburu nagusia da herri-ituna bilatzea. Hau da, ezberdinen arteko itunak, akordioak bultzatzea, Euskal Herriak etorkizunean dauzkan erronkei aurre egiteko eta oinarri bat jartzeko. Beti ere, lurraldea eta gizatean kohesioa bilatzea. Gauza beharrezkoak, ez da? Bueno, zukalden zemuz moldatezate? Bueno, zeo zer egiten dugu. Moldatzea. Bai, Oidana garatzen deun bitartian. Gaur ingo deuna da asko ikasi eta kongresuan zertan ibiliko dian ikusi eta animatu area berta juteko. Bitxizuaz bat inden deun bitartian. Bakailu eta guzti. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izu lehen da bizi, pausuz nundin noe biliko gean errezetaiteko garaian, bale? Esan duen bezala, bitxizuaz bat ingo deu, bakailiokin. Bitxizuak ezakin hasiko gea, eta hemen ingo deuna da. Tipulina gurinetan gorrituko deu, baina gorrituko deu kolori hartu gabe. Pixka potxatuko deu, gio porrua botako jau bertara, lau eta emango izki jau, eta gerengo deuna da patata zuritu, puxketetan jarri, bertara bota, eta hor ja salda botako jau. Eta hoi egosten utziko dugu. Behin egozita da honian, gatza eta piperran puntxua jarriko jau, eta gerengo deuna birrindu esne gainakin. Kremotxu galtzeko eta xamurra gelditzeko. Bakizue bitxizuaza epelien aldala hartu, eta hotzian ere oso ona dala. Eta bingo deu lagungarri esan deun bezala bakailuakin. Hemen da gau bakailua, ingo jauna da salaken du, daskan espinatxuak ebai atea, eta laukitxotan ingo deu. Eta ingo deu, nasketa bat, hemen iringo da pare batekin, liman birrindurakin, botako jo baitare piperrautza, baratzuri hautza eta arrautza. Nasketa bat ingo deu, bertan sartuko deu bakailua, gero pasako deu pankotikan, eta prejitu ingo deu. Behin prejituta dakaunean, gero ingo deu hemen nasketa berezi bat, ingo deu gurina jarri batzu jakin zutan, batako jau estila, pipermina, baitare soja, hoi pixka zukaldatuko deu, eta nola nahiko likido txokeldituko zaigun, gemen hartu irina dakau, ur pixka botako jau, eta horrekin loditu ingo deu. Eta nasketa hoi botako jau bakal jau gainetikan. Eta gero, platera aratzeko garaian, ingo deu bitxizuaza jarri, bakal jau pusketa batzuk, eta gero olio perexil bat ingo deu, pixka dotatzeko asuntua. Ados? Bai. Itxura, ona? Esan dakoa, zukaldian ondo moldatezeate? Bueno, zeo zer ingo deu, bai. Vale, bueno, bi landazkaz nahiko horrezak, bitako batek patata zuritu berdizki, eta beste batek hemendikan 6 aleateako ditugu. Batzilanak, bale? Zuri gailuakin hobeto? Batxuen kontu. Bai. Zuri gailu emango izut? Bale, ba. Oso ondo. Eta ni hasiko naiz tipula mosten, hemen jarriko egurina, eta aldi berrian mingaina ematen hasi behar gea, eh? Bai. Vale? Bueno, baki kongresua da hola, urrengo asten, oso garrantzitsua, hemen etorri dia gaina gu ara joteko, gauzak esatea zetopatuko deun, baina lehen da bizi Eusko Ikaskuntza. Zertan datza eta noiztik handago hau martxan? Eusko Ikaskuntza egia esan zaharra da. Hemen Euskal Herrian dauzkagun erakundetatik zaharrenetakoa. Ez dakit zaharrena, baina zaharrenetakoa bat bai. Noiztik handago martxan? Sortu zen 1918an.
bai, oin dela 6 urte, mendeurren ospatu benun. Katxisla, mar, bai pasadala, denboa, Bai. Eta hasieratik egia esan, preokupatzen ziona edo, nolabait da, gizarteari, eta orokorrean gizarteari preokupatzen dien gauzetaz hausnartzea, eta ahal den heinean proposamenak eta irtenbideak bilatzea. Vale. Eta justu horrexegatik ere, 19. mende hasieratik onaino pentsa euskal gizartea zenbat baina aldatu da, ezta? Eta garai hartan, gehiago kasi erakundirik etzen garaia zen, unibertsitaterik etzen garaia, Torlon Eusko Ikaskuntza lehenengo urteetan bete zuen funtzioa gehiago izan zen, oinarria jartzea, ez? Erakundeenak eta gaur egunean, bai euskal kultura, euskera eta bestelako alorrei dagozkien. Eta nork sortu zuen hau? Nola sortu zen hau? Jatorrian, sortzaileak dira Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako foru aldundiak, baina hasieratik izan da gizarte zibileko erakunde bat, hau da. Bai akademikoak, bai gizarteko pertsona esanguratxo bete duki dute historian zehar pixo ondia. Eta gaur egunean egiten ditugun proiektuetan herritarrak oso presente daude, unibertsitateekin, akademikoekin lan egiten dugu, baina azken finean gizarte zibileko erakunde bat gera eta hori da gure bokazioa. Bikain, zenbat kide zaudete buru belarri lanian? Bueno, Eusko Ikaskuntzak aipatu bezala erakunde bat da eta bazkideak ditu. Eta oraintxe bertan, okerrez banago, 2300 bazkide inguru gea. Eta gero Eusko Ikaskuntzan barnean, egoitza daukagu lurralde guztietan, Euskal Herriko lurralde guztietan, Gipuzkoan, Bizkaian, Araban, Nafarroan eta Iparralden. Eta hortxe, lankideak eba ditugu. Batzuk egoitza zentrala nolabait esateko Donostian da, baina ekimenak eta gure ardura nolabait esateko Euskal Herri osoan daukagu. Beti biltzea esan, alde batetik bestea, askotan egun hasten dugu Araban, jarraitzen dugu Gipuzkoan, da bukatzen dugu Iparralden ere askotan. Eta hor nik konturatu nez, beti ni historiaz abogado salzin nintzen, eta Euskal Herria ze txikia da, ze klima desberdina. Igual kostalden zaude pelian, da gute zea Arabaldea, eta hain ze fresko goizian, baina gero behotu iteizu, eta... Oida, bai. Eta ez klima bakarrik, azken finean... Eta kultura, eta jende, eta ze... Bakoitzan realidade ze diferentea dan, ez? Eta hiri herri, egualde, iparralde... Esan, anistasun horrek bereizten gaitu, eta gaina gu ere anistasun horretan gubiltzen guztoen. Horrez da erresa izango, erresa ez dakit, baina bai erakunde gune bakoitzak bere biharrak eukiko ditu, eta batzuk bihar, ez dakit, bereziagoak beharko ditue, o sakonagoak, o batzuk, ez dakit, azkenien ez da herriberagun, o kostaldeagun, o ez dira bihar berdinak, ero zenek erabakizitu zeintzuk garatzen dian da zeintzuk guten dian aurrea. Bueno, azken finean, guk harreman dauzko bai erakundeekin eta bai herritarrekin bereen gandik ez da, eta bakoitzaren kezka diferenteak izanagatik, badaki gutxi egokitzen eta planteamendu orokorretatik, tokian tokiko emaitza bilatzen eta parte hartze hori bultzatzen. Hau, batzutan nahiko makalatea zeigo barrutik gan, ez da? Denetatik atea da, bai. Bentu, patata batekin jarriko jau, eta listo. Bai, erdizka dauna, hau, untxientzako jarriko dugu hemen. Horra espin sakarrontzia bakazu, bota horrea azalaketa. Mentxe. Ingo izutena da, hau, garbitu, eta hau puxketetan ingo jazu, bale? Bai. Kaskatuak edo... Bai, kaskatuak. Eta noa botatzen ditut. Eta batzuak behar ditut txikituta. Lauki txikitan, bai. Bale, hau kenduko eta mendikan. Eta ondo, eta gehore bai, esan dezuen bezala. Hainbeste urte pasatu dia, adibidez, goen dela 80 urteko biharrak, ez zekaten zerikusi geukiko goengo biharrakin, ez da? Ez noski. Zintu zian hasierako biharroiek, ez dakit, zuek lanian hortzinaten, seguro, baina ez dakit kontatuko zizuen, ez da? Joseba Zarran ez bat, ez hainbeste. Ez, asuntoa da, orduan, sortu zan beharretako bat, pixka lehentasunekoa izan zan, orduan, 1918an, ikasle asko zeola Euskal Herrian, derrigorrez, Salamankara, Madrilera, Zaragozara, junbeharra zeukatenak. Hemen etzeolako unibertsitaterik. Eta orduan, nolabait, Euskal Unibertsitate bat egitearen alde egiten zuten. Eta horretarako egin zuten kongresu bat.
datorren astean egingo degunaren antzekoa, baina beraiek, orduan txelen da biziko izan zen, eta hortikan, kongresu hartatik jaio zen nahi zuzen ere erakundea. Vale, bihar hortatik, ez da? Bai. Bertialako, jendeak ikasteko euskeraz. Eta noiztikan zaude bertan, Koro? Ni 1982an egin nintzen bazkide, justo karrera eta ikasketa ondokuak bukatu, eta pixka bat Eusko Ikaskuntzan orduantxe zeuden aukerak bekekin edo lan kontuak, eta ikerketak egiteko aukera zegoen, eta pixka bat horri segika bazkide egin nintzen. Eta orduantxe zeuden biharrak zertzian horiek bekak bertziala, eta batzuk ezin zuenanetako atek irikitzeko eta laguntzeko. Oida, orduan, 1980ko hamarkadan, egiten zana pixka bat, alde batetik unibertsitatean, bai Euskal Herriko Unibertsitatean, bai eta Deuston edo bestelakotan, zeuden bekak, eta baina batzutan etzien denetzat iristen. Eta ikerketa gaiak baita batzutan diferenteak ziren. Eta orduan, hor beste bide bat irikitzen zen, eta netzako bintzat oso baligarra izan zen. Bikain. Eta, gaurko tasunian, zein da dazkaun biharra ondienak, edo kongresu hontan zer izango da gehiena topatuko deuna? Egia esan behar modernoagoak dauzkago ez, hasi hartakoan beharrean. Momentu honetan, aurten edizio honetan, kongresua antolatu dugu 3 bloke honditan, ez? Lehenengoa da sozioekonomikoa, hau da, ikusiko dugu, etorkizunean herri honetan aberastasuna nola sortuko dugun, ez? Eta gero horrekin batera, sortutako, bai etorkizunean zelan mota eukiko ditugun, zer nolako pausak eman berko genituzken, gero belaunaldi artean ere horrekak nola lortu, horzentlatuko gera, gero bigarren egunean berriz gehiago jendartearekin eta gizartearen kohesioakin harreman gehiago daukaten gai alanduko ditugu, eta azkeneko gunean gehiago lurraldeakin, ez? Nolain lurralde berezia daukagun hainbeste mugekin eta hainbeste berezitasunekin, horre zentratu nahiko nituzke aleginak. Ongi. Hemen goatxerrik itxarraka, Baitu, Tipula martxan jarri zaigu, goxatzen. Esan dizutena, bitxizuazak ez du hartu koloria. Zatik, anoin koloria jartzen bazaio, azkenian gero birrinduko deu eta marroian gatuko zaigu. Eta nahi deu, berdean gelditzia. Orduan hemen, pixka gurinetan goxatu deu tipulina, guain, porrua botako deu, eta hori, pixka goxatzean ian, gero ja bai botako deula patata, eta salda esan deun bezala. Eta hemen, jarri deuna da, gurina eta tipula batzuia bertara botako zu, bale? Guantxe bertan. Pixka goxatzen jarriko dure zu basuan, eta patatak, jarriko zu hemen platertxo batian, boltxo batian igual, eta gero botako deu. Gauak izu telebiztan magia egiten dut, hortik beste patata bat ateako dugu beto da hona, eta sartuko dugu, belaxe. Bai, ze eman diazun hori... Kasu hontan lurraspiko historia hue, kanpotikan itxura hona ukitzeko eta gero irikita sorpresak izateria. Baina, sorpresak egoten badia nahi duzan sanuak diala, Salda ala. Bai. Biziguna balimado gauza hona. Horire bera gota, bestela arginanak ikusten bai gola inbeste ikristokin hor, gainean. Eta hemen lehendabiziko urratzak eman ditugu, dena goxatzen jarri deu, eta ingo deuna da, gaina zu uste ternanikoa zehala, ez da? Bai. Latxunbeagoaz, ikusiko zu eze jartetxe harra, eta gaur egun dugu platera prestatu du. Guazen ikastea. Kaixo, guardion denoiri, guardion Joseba, Hernanin gaude, Latxunbe jatetxean, Aitor naiz, Latxunbe jatetxearen nagusia, eta erakutsiko izuet zein dan nire bigarren etxea. Taberna Latxunbe edo Latxunbe jatetxea hasiera pixkat erotua izan zen, zeadeakan hasi ginen 2020ko abenduaren 12an, pandemian bertan. Lagun guztik eta familia eta ezagun guztiak esate ziaten, Aitor erotuta zaude. Eta ni oso buru gogorra naiz, gogu askokin hasi ginen, eta jarri ginen martxan. Jatetxearen izena dator, oain dela 40 urte o 50 urte, hemendikan pasatzen zen tranbia bat, hemen dakagun rekta hau, Latxunbe geltokia zen, eta taberna sortu zanean, Latxunbe jarri genigun. Arrakasta handia izan genuen, lehenengo egunetikan ja tope ibili ginen,
Eta, bueno, gure oinarriak, dana etxian indakua, produkto onarekin, produkto freskoarekin, kilometro zeroko produktokin lana egitea. Astedenetik ostiralea, astearteak enduta, menu bat egiten dugu egunekoa, baina, bueno, karta beti dago disponible, eta gertatzen zaigu, askotan, jende asko etortzeala, karta bazkaltzea, menuakin ite dute pixkat mezklatu, eta geho, larun bat eta igandea, beti dakagu karta, goizian eta gabian. Hasi ginean, bezero asko, hernanikoak zian, baina, bueno, hasi geha ere bai, Donostitik, Lasartetik, Andoain, Urnieta, frantsesak asko etortzeia, eta, bueno, bezeroak eta pixkat mezkla. Bueno, ezagutu dezue Latxunberen oinarriak, eta orain jungo gea rezeta bat prestatzea. Gaur prestatuko dugu olagarro bat plantxan, salsa romeskukin eta etxian indako parmentierrekin. Jarriko diogu salsa romesku parmentier, zuhatz eta baserriko patatakin, hemendikan eskuminak bidaliko dugu Amona Margariri eta Benitori, alioli zitriko bat eta pimenton dela bera. Gaur aukeratu dugu olagarroa plantxan, baina, bueno, pila bat plater bauzkagu, bakaioa pilpilen, zamburina plantxan, txuleta baukagu, xapua ere bai ite dugu oso goxua, baina, bueno, Latxunbe jatetxearen plato izarra, guk uste dugu olagarroa plantxan dela, horregatik erabaki dugu gaur rezeta hori egitea. Nere kapritxoak arduak dira. Oain dela asko hasi nintzen pixkat ikasten, eta dauzkagu ardu batzuk kartan sartuta, eta gero dakat nire bodega pertsonala ardo berezi batzuekin. Pila bat ardo dauzkagu, pixkanaka jutegea sartzen ardo batzuk bereziak, probatzen, eta bezeroak probatzen dute hola zeozer diferentea. Olagarroa plantxan jadakagu, bere puntun, eta hasiko gehan platatzen, bale? Rezeta honekin gaude ja 4 urte, hemen zeon sukaldari egin zuen, Beñat San Sebastian. Iten dugu gastronomia pixkat diferentea. Nahi dugu platerak danak etxian indakoak izatea, eta presentazioa pixkat berezia ematea. Eta, sobre todo, produkto onarekin lan aitea. Bueno, hemen dakagu gaurko platera bukatuta, eta hemen espero zaituztegu denoi, Latxunbe jatetxean o Latxunbe tabernan. Eta, bueno, eskarrik asko, eta hurrengo arte. Hau, Aitor, gora Hernani, eta hoi olarru eharra, Ez dakit zautz aldetik iritsidan Hernani, hain olarru hori, baino, ai, ama. Egia esan, ze gauza hona dan, Olarru, hola, ondo egozita eta gero plantxa markatu, eta gero hor jarritu zuen historikin, ezin jo, Jarraitu goxatzen, eta gugurian jarraitu berdeu. Koxinatzen eta zuei entzuten. Bueno, hemen jarraituko deuna da. Hemen goxatzen nahi dia porruta tipula, patata botako deu, eta salda eta egosten utziko deu. Bale, gien behar deuna da. Bueno, ni arraia garbituko dut, azalak enduko jot, espinatxuak eta laukitxotan ingoet, eta hoi nazteko nazketa bat prestatu behar deu. Beitu, eman goizut, irin pixkat, jarriko zula bolan barruan, goiaratxo batekin, bale? Gero, inbiar deuna da bertan ebai lima jarri, botako dugu piper hautza, baratzuri hautza, eta arrautza, bale? Guztia netzako. Bai, hoi guztia zuretzako. Eta birrintzeko, emango izut hau, eta honei limana salak enduko jozunekin, bale? Guztia. Guztia. Eta zu, behitu, asiziala gaina hemen batzu ja gurinitan jarri deula, honekin jarraituko zu. Eta egin berdezuna da, hortikan bi piper minartu eta txiki eta gio jarriko zu beste lan emat, bale? Txirrik itxarraka jungo gea. Joseba, egina guztia, jarri behar dugu? Bi goiaraka da. Bale. Bai, laurdenak inola nahiko izango du, bale? Bueno, eta esan dakoa, hemen ja patata botakoet, eta hau egosten jarriko du. Gatza guain pixka botako jot, baina gutxi, gio emango jo beste puntua gatzana, gehiago bihar bau, gaztatuta geho. Bueno, hurrengo azten, egun garrantzitsua da, ezta? Zenba denbora antolatzen?
kongresua. Ba, ez pentsa, osea, hasi ginenetik lehenengo ideiak eta lantzen, bakesek 2 urte pasa dira. Eta azkeneko hilabeteetan ja modu intensoagoan esango dugu. Oso. Eta, baina, bueno, ja gehien abintzat prest daukagu eta ja gogoz, datorren asterako. Eta esan dezuen bezala, 3 ardatz nagusi topatuko ditugu bertan, garatu pixkat ardatz horiek, zertan da, eta gehore bai jendia izan. Gasteizen izangoa, ze ordutan hasiko hau, 2-4 laura izangoa, urrian, baina ze ordutan, nola junbiar darea, sarrerak bihar dia. Hortik hasiko jendeak argi eukitzeko. Datorren astean izango da, urriaren 2-3 eta 4ean, Gasteizko Europa Jauregian. Irekia da, gainera guk hori da helburutako bat, alik eta herritar gehien gerturatzea. Doainik da? Doainik da, hori bai, Eusko Ikaskuntzaren web horrian izen ematea ezinbestekoa da, baina zentzu hortan doainik eta irikia. Hori da, bai, izen ematea... Baina igual area junta lekuik ez. Igual bai, baina igual ez. Ez, baina batez ere segurtasun kontuak diela eta aforoak eta neurtzeko, eta hori jakinin behar dugu orduan. Izen ematea doainik da, baina izen ematea derrigorrezkoa da. Abisatu behar da. Bueno, eta ordutegia, ze goizo iritsi behar da, edo eki emanaldiak egongo ja, edo... Asteazken eta osteguneko saioak, 2-3 saioak, egun osokoak izango dira. Ziko gaizeko 10etan okerrez palima naiz, arratsaldeko 5 ingurura arte. Eta ostirala goizeko saioa bakarrik izango da, eta ja eguardian, kongresuen itxierakin bukatuko dugu hortengoa. Gugean jatunak inzoze jateko egongo alda, o janda joan behar da? Ez, egongo da, baina horretarako baita izen eman behar da, eta jakin behar digu zenbagoa zen. Bueno, eta esan deun bezala, 3 ardatz nagusi ongo dira, esan dituzue, baina garatu mesedez sakondu bakoitza. Lehenengoa da, sozioekonomia alorra esaten dioguna, etengabe esaten dugu, ez? Etorkizunari buruz dizketan hasten geanean ikusten dugu aldaketa handia datuzela, ez? Beti esaten dugu, bai jasangarritasune edo klima aldaketei dagokionez. Esaten da baita ere, etengabeko demografia aldatzen dijoala, gizartea sartzen dijoala, eta horrek ondorio sakonak izango ditula gizartean da alor guztietan. Eta gero baita ere etengabeko digitalizazioa, eta gero eta modernoagoa gehala, ezta? Eta digitalagoa gehala. Kontestu guzti hortan, ekonomikoki zein bidea hartu beharko genukeen edo landuko dugu lehenengo bloke hortan. Eta hor beti daude, eredu ezberdinak, ze garapen eredu jorratu beharko genuken da, eta hor gutxi gora bera lehenengo egunean, hor aditu ezberdinekin eta lehenengo egunean eztabai horiek izango ditugu. Bai, eta bigarren egunean, ostegunean alegia, nik lehen esan dut, baina Eusko Ikaskuntzan gure bokazioa da jendearekin da jendearen lan egitea. Eta orduan horregatik eskatzen gaitu, jendarte hori, edo gizarte hori, zertan datza, zer keskatzen dion, pixka bat hoien inguruan. Eta orduan, egun osoko jarduna izango da, eta hor, alor diferenteak izango dira. Batzuk izango diela, adibidez, hezkuntza mundua, hezkuntza sistema guztiz, denok dakigun moduan, hezkuntza sistema aldatu beharra dago, ze oraintxe bertan ez da gehiegi egokitzen errealitatera, edo bestela kulturpolitikak zertan datzan, edo adibidez niri dagokion gizartela berrikuntza sozialeko proiektuaren emaitzak eta proposamenak botako ditugu, eta baita ere, adibidez, gu Euskaldun bezala, gure nortasuna zertan datza ontsi bertan, ze, karo, 18. mendeko edo 19. mendeko Euskaldun batek nortasun bat izango luke, eta baintxe bertan bestia dauka, edo Euskaldun klase asko dago baintxe bertan, eta horiek ere, ez da bai daga izango ditugu. Eta zenen bila jutuzete gehiago, zein laguntzea gehiago, zeinek Euskaldun berri, o bertako betikok, o ez dakit atzerritarrak, azkenin bakoitzak izan desun bezala bere biharra dazka, eta hor moldatu inbiarra bakoitzak bere biharra hobetzeko, ez da? Bai, saiatzen gehan nolabait, zubilanak egiten nolabait, herritarrak guztiak interesatzen zaizkigu, ez bakarrik Euskaldunak edo guztiak interesatzen zaizkigu, eta baita ere, nolabait, erakundeak dioten edo beraien politikak edo nondik dijoazten jakinda, nolabait zubilanak egiten ditugu, saiatzen geha, behintzat, zubilanai horiek egiten, ez? Herritarren beharrak eta administrazioak erakundeak zer daukaten edo zer behar duten, bilak uztartuz. Eta azkenian ideia, etxatela inventatzen ibili bihar, ez da? Herritarrak
nun baitea juten diare bai eskatzea gauza hauek eta zuek biltzen jute zeate, o nola erraprestitu zue zehazki herritarren biharra? Azken finean gure laniteko sistema ere hortan dago oinarrituta, ezta? Etorkizuneko errenkak eta etorkizuneko proposamenak litezke, baina ez dagoa zentzurik, buru gutxi batzutatik ateratakoak izateak, ez? Zenbat eta aniztasun gehiago jasotzen duten, eta zenbat eta ezberdinagoa dien prozesu hortan parte hartzen dutenak, emaitzak ere izaten dira seguraski interesgarriagoak edo aberasgarriagoak gero tokian politika publiko bilakatzeko, ezta? Eta gero zernek eta nola jartzitu zu edanak martxan? Guk azken finean egiten ditugun kasi proiektu guztietan arlatza izaten da herritarren da gizarte zibilan parte hartzea. Eta gure metodologietan ere garrantzi handia ematen diogu horri. Hau da, ezberdinen iritzia jasotze horri eta hortik ateratako prozesu bat izateari, gero, trasladatu alizateko dagokion arduraduenari, ez da? Eta adibidez, gauza jo danak martxan jartzeko, ez dakit denbora bihar dute, ez da, garatu inberdia, eta hoi dana, nun iten dezu zehazki, nun zaudete bilduta zuek danak elkarrekin? Esan dezu bai gune desberdintatzen zaudetela, baina ez dakit bat izango da gune norokorrena edo... Gure toki batean egonagatik egia esan alde batetik bestera asko biltzen gara, ez? Eta Kotxea da. Kotxea, zuen, bale. Eta bereziki aldegin hori egiten dugu, ez? Gu joateko eta gu gerturatzeko behar horiek identifikatzea, eta, azken finean, alik eta pertsonak egin gana iristeko. Horrek itxura hartu du, ingo deuna da baitu, karri, bakailua gerta botako deu. Bale, eta hemen ingo deuna da, ontzen utzi momentutxo bat, gio pankoti pasa, eta pregitzeko. Eta hemen hau, irekita aste harri joa, eta 15 minutuan listo ukiko dugu. Hemen negazure eman montatzuela mantxo-mantxo, eta zuk, baitu, hemen indezun saltxa baitu zeitxura dakan, soja, baratzuri gurin, eta estilakin gazi gozo bat indeu, eta ingo deuna da, gio loditzeko, ingo zuna da, baitu, honea gota harto irina, eta emango izut, ur pixkat, eta ura gutxi botako jozu, bale? Inberdana da gutxinaka, masatxo bat ez, baino ez negaina bezalako zerbait gehatu behar du. Bale, egin guzti honekin? Bota goiarakada bat, honen atak, eta gero, jutezia, beste goiarakadaturan botatzen zu, eta ur pixa gehiago bota berbadu, bota ite jozu. Eskatzen duna. Oida, eskatzen duna. Ez negaina bezala utzi behar dezuela, xamurra. Eta proposamen hauek gauzatzeko, zehazki ze erakunde gehiokin iten dezuela nauzin da? Horra dira xoxak emateituna, o sozio jartzen dute diru, o nola iten dago guzti aurre eman? Alde batetik, bazkideak kompromiso hori badaukate erakundearekin, eta gero egunerokoan guk hitzarmena dauzkagu Euskal Herri guztiko erakundeekin. Bai tokikoak, bai herrialde mailakoak, eta kasuntan Nafarroko Gobernua, Jaurlaritza, denekin dauzkagu hitzarmenak sinatuta proiektu ezberdinetan, eta horiekin egiten dugu herritarrekin batera, erakunde horiekin. Bai, azkenian, zaudete langile, gauza hauetanak antolatzeko, denbora bihar da, eta jendea bihar da, eta energia asko bihar da, ez da? Bai, horrela da, bai. Azken finean, lehen aipatu duguna, Euskal Herri osoa hartzen dugu gure lan eremu bezala. Orduan, hor erakundeak ere, pixka bat, atono juten dira, ez? Lan egiten dugu, bai udalekin, udal pilo bat dia gure bazkideak ere, ze bazkideak izan daitezke persona normalak, banakakoak, baina baita instituzioak ere. Orduan, udalak dira bazkide askok, diputazioak, Nafarroako Gobernua, Iparraldeko mankomunitatea, guztiek bere einean edo desberdin, baina denak laguntzen dute, sustratzen dute gure jarduna. Eskerrik asko denei, eskerrik asko, eta jarraitu horrela, laguntzen. Gu jarraitu behar dut hemen kosinatzen, eta hauek gure hizkuntza eta gure biharrak aurrera eramaten. Bueno, hemen txe, indeuna da, bitxizueza listoak hau, egostea bukatu behar du, egozi hostian birrinduko deu, eta esne gainakin krematu. Hemen, ingo deuna da, pixka gehiago zukaldatu hemen, gure soja esti batzu eta gurina, eta ondoren lodituko deu esne horrekin. Eta hauek, hemen txedazkau, ingo deuna da, pankotikan pasa, eta prejitu. Baina lehen da bizi, jungo gea,
zutan dago, ikusiko zue, bertan iten du etxea eramateko jana, Donostin dago, eta guazen gaurkoan, ze prestatu duen ikustea. Kaixo, eguerdion, ni Iker naiz, eta gaur esalduko dizuet gure proiektua zutan dago. Ia 3 urte pasadia proiektu honekin hasi ginenetik, eta hasieratik gure helburua izan da kalitatezko janaria etxera eramatea. Bertako produktuari bai garrantzia ematen diogu eta gure errezetan saiatzea erabiltzen. Eta gainera, gure plateretatik aparte, dazkagu gertuko produktuak dendan saltzen duguna. Egiten duguna da, janaria taperrean sartzen dugu, jartzen dugu gure izozkailuetan, eta gero jendea etortzen da, eta erosten du hotzaia eta etxean berotu eta listo, jateko prest. Beste aldetik, gure zerbitzuen artean ere bai ospakizunak edo ekitaldiak egiten ditugu, eskaintzen dugu guk eramatea eta bertan prestatzea. Gure kartan badazkagu aukera veganoak eta vegetarianoak, eta astean zehar egiten dugun menuan, normalean beti dazkagu 3-4 plater vegetarianoak, jende guztiantzako janaria emateko. Hortaz aparte, izozkiak egite ditugu, beti eukitzen dugu 5-6 zapore eta hilabetero saltzen dugu zaporen berri bat, eta oso ona daude. Bueno, proiektua ezagututa gero, goazen errezeta bat prestatzera. Gaurko errezeta izango da olagarro eta ganboia arroza. Lehenengo gauza izango da ganboia eta olagarroa markatu sartagian, olioa nahiko beroarekin. Gehien bat izaten da larun bat igandetan. Jendea, batu egiten da, pixka arroz bat jateko danak batera. Arterako dugu, gatz pixkat bota, eta urrengo pausoa izango da marka edo sofritoa ditzen duguna pixkat bota eta reduzitu egin behar dugu. Sofrito eta salda hon batetik hasita, hortik aurrera gauza honak atea behar dira. Gero, arroza prestatu eta pixauta eduki behar dugu, eta gure salda, egiten duguna etxean. Jartzen da 14 minutu, hau da gure arroza. Gure erabiltzen dugu, Valentziako arroz bat deitzen dana albufera. Daramaguia 2 urte erabiltzen, eta oso ondo doa, ezagutzen dugu, ze oso importantea da erabiltzen dezun arroza ezagutzea, nola prestatzen dan, eta oso zapore honakin gehatzen da, osea que oso pozik honekin. Eta bukatzerakoan, azken 2 minututan olagarroa jarriko dugu, eta azken minutua bakarrik ganboia. Bai dakagu, aragien arroza, gero egiten dugu abakando eta ganboian arroza, eta bai dakagu aukera vegetariano edo vegano arroz bat egiteko. Eta orain arroza bukatuta dago, sua itzalita daukagu, eta jarriko dugu azken detaila, alioli puntu batzuk. Bueno, arroza bukatu dugu, eta holako arroza jana baizute, zutan dago nitxo egiten dizuegu, Donostin. Eskerrik asko, agur! Ai, ama, Iker, gaur olarru eguna zeka, olarrua, gambita horiekin, eundoko paella prestatu ezue. Ai, ama, egia esan, etxea eramateko, normalen etxen gauzakin inberdia, baina etxene onda hola lasaita ekartzia gauzak Noizik eta behin. Ondo dago, bai. Mila esker, eta jarraitu horrela, goxatzen, eta goxatu arazten. Gurean jarraitu berdeu, behitu hemen. Egozi zaigu, patata, porru, tipula, eta inbiar deuna dagoen hau. Birrindu, eta izan dizuten bezala, birrintzen duen bitartean esne gaina botako jo. Hau ez dakit osua, baino erdi, baino pixka gehiago bai, Bale? Eta koro, zuk lagunduko jazu, esan dugu, olio perexilien godeula. Bai. Orduan, hemen txe, jarriko zuna da, perexilian ostua bakarrikan, bale? Atako dizut hemen pare bat. Justen dut 2 eta 3 nahiko izango gala. Atea ostotxuak, sustarra bota bera, eta ingo dugu masatxo bat ostoiekin, olioakin eta gatza pixkatekin, bale? Hemen dakazu olioa eta hemen gatza. Eta gaina gatza lorilla ondo etortzea, bota pixkat. Initen dio, indarra iten dio eta arrezago egiten da. Eta nik ingo detena da, hemen dakau saltxatxua, lodituko deu hemen harto irinakin, eta beste aldetikan, bakailua panko tipakza,
eta prejitzen jarriko nez. Bueno, eta leno, ardatzak 3 genitun garrantzitsuak, 2 jorratu ditugu eta bat txintxilik agatu zaigu, ezta? Ba, 3. lurraldean ardatza, ostiralean landuko duguna. Eta hor, alde batetik itzengo dugu erretxiki buruz, hiria eta herrien arteko harreman horri buruz, eta Euskal Herrian ere bauzkagu inguru batzuk nahiko jende gutxi bizi dena, eta ze problematika dauzkaten eta bar. Eta gero horrekin batea, baita ere lurraldetasunarekin lotutako gaiak, ezta? Horrek ematen dituen eskubideak, gero beste aldetik baita ere muga herri bat izanik gurea, horrek zer egin dauzkan, eta muga herri horretan zer proiektu batea litezkeen aurrea, eta horre buruz eztabaidatuko dugu. Eta azken finean, ez da gaia lantzea bakarrik, ze guretzako importantea baita ere, azkenek urteetan ditugun proiektu guztiak erakustea eta hortako eskaparate bat izatea, bai 3. eta bai aurreko 2 egunak ere. Aurrekoak honekin zer ikusia daka orduan. Aurreko... Bai, azken finean jarraipen bada. Jarraipen bada. Azkeneko Eusko Ikaskuntzan aurreko kongresua izan zen 2018an. Egungarren urte urrena betezun urte berreinan. Eta orduan, oinarri batzuk jarri ziren, ikerketa lerro batzuk abian jarri ziren, urrezke hoztik lanean gabiltza proiektu ezberdinetan, eta kongresua baliatu nahi dugu proiektuaren ondorio nagusiak eta jendean aurrean aurkezteko. Eta, izatean bezala, bakizuen gure pastel asko ditugu eta batzutan atzuk bestia saltzen, da plater beri jarri eta gero inorrek ez dituten. Kongresuan adidez, ze gauza atea dia aurrea, zein dituzuen gauzetatik atea dia aurrea eta arroz zaudete eta esatezu, ez dakit, behitu hau guk ingendun da martxan gabil, eta beste hau ez dakit, ze. Beste hau ingendun da ez da atea eta nahiko gendun, baina hor txegeatu zen. Historikoki, esan bezala, 1918an sortu zen Eusko Ikaskuntza kongresu hartan, oinatin egin zana, eta orduz geroztik proiektu eta gauz desente india. Lehen aipatu dugun unibertsitatea adibidez, adakigu aurrera atea zala, esfortzuz eta lanaz, baina atea zan. Eta bestelako gauza, adibidez, autonomia estatutuaren buruzko txostenak eta pixkat hori ere aurrera ateatzeko Eusko Ikaskuntzak bultzatu zuen. Eta bestelako gauza, milaka. Egila da, adibidez, udalekin lan egiteko era hori, pixka bat herritarrak eta udalak eta orduan ere hasi ziren jorratzen. Eta pixka bat berriagoak dienak edo, ez dakit jendiak dakin, baina Euskaltzaindia Eusko Ikaskuntzatik sortua da. Garai hartan, 1919an sortu zen, baina Eusko Ikaskuntzatik pixka bat gure nolabaiteko legatua da. Eta bestelako erakundek ere gure nolabaiteko semeak edo diela, adibidez Jakiunde, gure hoietako bat da, edo Ontxe bertan ez ez Asmoz Fundazioa. Asmoz Fundazioa, adibidez, gure baitan zan, Eusko Media Fundazioa, hainbat eta hainbat. Egila da, askotan saiatzen gehala, nola baita hori, pixka bat, herritarren kezkak, hausnarketak eta bideratzen, ze batzutan, horiek egiteko ez dago tarterik, ez dago espaziorik, ez dago espazio, ez da fiziko, ez da virtualik. Orduan batzutan gu paper hori betetzen dugu. Ze paper garrantzitsua, ze ona. Eta adibidez, aurreko kongresutik, azkenengotatik, ze gauza atera di aurrea? Zatezua, hauko kindakoa da gaina, hainbat eta hainbat, proiektu ez hainbeste erakundetzea, gaur egunean ez dago beharre, baina hainbat ekimen zehatz, hainbat proiektu zehatz, hainbat proposamen zehatz atea dira. Izan hezkuntza alorrean, izan esate bateako berrikuntza sozialen ikuspegitik zenbat eta zenbat herritan jarri dira esperimentazio prozesuak gizartela bizeneko programaren baitatik, esate bateako kultur politiketan ere, Euskal Herrian hainbeste landuta ez dagoen gai bati Eusko Ikaskuntzak heldu zion eta orain ateako dira proposamen zehatzagoak. Hau da, kasi... Baita adibidez herri txikien akademia, hortikan sortu zen, eta bain batez ere, lehen Josebak aipatutako herri txiki guzti horiek, herrialde guztietakoak, nolabait behar batzuk, behar bereziak dauzkate, bakoitza bere singularidadearekin, baina bakoitza beharrak ditu, eta orduan horiek batzeko eta nolabait asetzeko sortutako proiektu bat.
Ez da erreza izango azkenian, ez da, esatean bezala, eurila azkenian guk kostan soberan dakau, eta herriberan faltan, da azkenian gauza batu bestiantzako estia. Ez da, baino, bateratu inbiar da, ez da? Hori da. Bakoitza beti bere berezitasunak izaten ditu, baina gero egia da, oinarrizko gauzetan, askotan arazoa mankomunak izaten ditu. Hori herri txikietan da asko ikusten da. Berezitasun batzuk, eukiagatik, badaudela amankomuneko puntuak eta neurriak ere denentzako baliogarriak izan daitezkenak. Eta zein dia adibidez Euskal Herrian erronka nagusiak, zer da... Hain zuzen ere, kongresuko leloa dana, nolabaiteko kohesioa bilatzea. Ze lehen aipatu bezala, Euskal Herrian ointxe bertan anitzagea. Gero eta gehiago, ez? Eta jatorriz, eta pentsamenduz, eta denetetatik. Orduan, hoien guztien nolabaiteko gutxieneko, ez? Amankomuneko oinarri batzuetara iristeko eta kohesio bat lortzeko bidea, hori da zuzen pixka bat bilatu behar duguna. Bai jendearena eta bai lurraldeena ere, ez? Azken finean lurralde bako izan realitate indiferente izan da, lurraldeen arteko harreman horiek sendotzea ere, kohesionatzea ere, hori ere Euskal Herrianen kasuan funtsezkoa da. Bueno, eta zema jende espero da, orduan, urrengo hastian hartz. Jende asko ongoa, jende asko atiak limitatuta izan da jendia jungabe gelditukoa, edo nola izate Ez dut uste, a ber... Egunetan banatu behar da, egunero gauza berdina topatuko deu, o garrantzitsua da egun bat baino gehiago jutia? Honena, 3 egunetan, aukera duenak 3 egunetan joate. 3 egunetan gauza osagarriak ongo dielako, eta gainera bestelako ikuskizun bereziak ere sorpresa diena momentuz eukiko ditugulako. Ez da dena hausnarketa eta gauza serioak izango, Divertitzeko momentuak ere izango dielako. Eta 300 bat pertsona bildu ezkeo egunero gu gustora inateke. Onda. Bueno, hemen txe, aigea, Hoi, listo dakau bitxizua za, behitu. Fin. Gauzat ez man behar dizut. Goiara bat, piperra, tagatza. Piperra bota bai, zehaztio ezerre bota jozu pixkat. Dio daztatu, eta berga hasta putua zemuz dakan. Handik kenduko zutere bai. Hau bera, hau gora, hau kanpoa. Bueno, eta kongresuak, zeiten dia. Guain esan ezua, eskenengoa izan tela, guain dala urte batzuk, ez da? Urtean behin iten dia. Gutxi gora bera ez daukagu maiztasun finkorik, baina 4, 5, 6 urtetik behin egiten deu. Eta aurtengo, aurrekoa 2018an izan zen, Mendorrenarekin bat egin zulako. Eta hontan, datorren astean, izen ematea libre da, baina nahi duenak Eusko Ikaskuntzako webgunean eskuragarri dauka informazio guztia. Ez bakarrik izango dut, kongresuaren egitarauena, baizik eta gure proiektuak ere. Bikain. Bueno, hementxe jarriko deuna da azpin bitxizua za. Vale? Gaur repelian jango deu. Gaur rindeu eta hementxe pelian jango deu. Baina oire, otgailuan sartuta eta fresko ere bai, olio virgin pizkatekin, sartzea ikiarri ondo. Bueno, hementxe azpin bitxizua za. Ite aldezue. Jendia ez da amorratu hau iten etxian, Iparralden daan, Frantzia aldea angorago eta gehiago itea, baina gu hemen Euskal Herrin egia esan ez da gehiago egiten bitxizua. Porruzalda, porruzalda. Ez baina bitxizua bai. Ondo. Nik ez daukat egizan ditura. Gustatu asko gustatzen zait, baina ez daukat ditura erekin. Egia esan, gehiago geha porruzalda eta sobratzean apuria egin da, venga. Baina hola, earki sartzea eta geho gurin ikutu egin, bere xamurtasuna daka. Vale, giamen jarriko duguna da busketa batzu bakailuana. Hola, ja hemen Josebak indigun batzuri soja eta saltza gazigoz honekin. Vale. Jarriko dugu gehiagik gabe, busketatxo batzuk. Gio prestatuko beste pare bat platare hemen 3 gango dugu, lasai hon. Vale. Zenuen gutxi hori espero, ez? Eta zure horrea, vale. Eta honei guen botako jo hemen indeun. Baratzuri olioa, zeitxura. Eta zeu zai erra. Ai, ama. Ondo indet? Ondo, desino be. Bueno, eta hau, esan dakoa, koloria, zaporia, eta fundamentu emateko.
Eta beste gabe lagunak, zuei, mi esker horreoteatik, eta asteburuan izena emateko, eta noa sartu behar da izena emateko. Euskoikaskuntza.eus. Sartu, izena eman, eta gogoratu, izenik eman gabe, igual ez dakazu eta plaza. Igual ez, eman inbiar da bai hori, eta? Eman inbiar. Bueno, lagunak, hemen txe, gaurko, bitxizua eza, bakailu eta guzti. Mi esker, eta jarraitu horrela. Gudan hogatikan, indarra iten eta guri dan erakusten. Ados? Horren arte. Agur lagunak. Agur arte.